Bizkaikoko elkoko puntan, puntaren erdian handa. Paradisuari lapurtutako zatian bertan, itxasotik bueltan, itxas gizonen ontziak, itxasperarekin batera bare diren biziak. Europa zaharreko gaskoizarren herrian, eskuzalduena konkretuki ondarribian. Irurogeita maseiko irailaren zortzian, galtzatxuriz, txapelkorriz, egun hau ospatzen da herrian. Egun hartan kalen hainbat biztan le, agurtzera egun sentian, jarriaz aurrez aurre, galdutako enjustizia, hei, ezin ezer jakin gabe, lapurtu den egia. Horregatik hemen galdezka gauden honez, ikurriñak alaitu ditzaken begia. Promesa da, ez zaretela etorriko eta gu protesta bat, dakarkigu kaurtitzeko hildakotatik zenbat, kasu falta dargitzeko eta zerkakin ezak, erritarrak sutzeko eta guardia zibilkargak, daude San Pedro kaleko entzun diren tirotsak, handaudenak izutzeko gudenak, bukatzeko guardiak, tiro egin diola. Zuren odola lausotu zan ikusmena, galerna sartu zan bidasoan ahotik barrena, emaitzan kerrena konponez zinen atalare, gobernadoreak erakotzi zezakena, erruzitzen gabe aipat ezaun eskumena, Josu guardia batek iltzun baino ardura zeinena, ez da kontatzen dena, hogeita maseian jaiozan irurogeita emezortziko erregimena. Loretu da marinarezkio berrogei aldiz, tabalkoitako barandei berrogei bider barniza, jango ditu kresalak beste bein eta berriz, margotuko zaia zalain batek tan hoxe da giltza, historia kantetan jarriz, justiziaren esan nahi aurkitu nahian gabiltza, memoria idatzi nahi deuta letra larriz, etorkizunari zuzen beidatzeko baldintza. Kontatu eskolan nola beinola pistolak, Franco hil da gerora mantendu zutenaren kontrola. Kontatu eskolan nola gaurko denboran ez du azalpenik eman ardura dundan estatu espainola. Kontatu eskolan zerbait kontatzekotan, kontatu gabeko milaka daudela errepide albotan. Kontatu eskolan, kontatu eskolan, gezurak ez dezan egiaren koloreik jan. Ikusi ziranak denboraren aizek ezin eraman, odolez eman zen ituzten pausoek. Ezin eraman, ikusi ziranak denboraren aizek ezin eraman, odolez eman zen ituzten pausoek. Ezin eraman. Kendu daitezke plakak, aztarnak deuseztu, ezabatu daiteke paretetan idatzitako historia. Baina herriaren memoria ezin da ezabatu. Letra xume hauekin berreskuratu dezagun historia. Josu Zabala Erasun, memorian.